nik uste momentu honi etorri zakula, jugadore bakoitzen exigentzi maila nik uste oso altu edala, eta horrek etxegu beti denbora askon iruditzezat taldie limitin ibitzeala, bai entrenamentuan eta bai partidutan, eta uste pixket desgastauta jau gala momentu hortan energia aldetik eta uste momentu hona gala deskanso pixket eta pixket deskonektatzeko. Nik uste ligie orokorrien oso berdin dute dijula eta taldiek benetan ondo konpetitze bela, orokorrien. Hori uste oso ondo izakula etortzen, ze jokatzeko estilo ezberdinek daude, eta hoxei aurreitie ondo tortzezaku, alik eta kompleto onak iziteko talde bezala, eta bai individualki hobetzeko. Era berin, konstiente gea jokuen aukerak eta sortze jaula eta iniziatibita momentu askotan eman deula, baina konstiente gea adibidez gol asko izaizku bela sartzen eta aukerak egiala permititzen ez. Aurkari zei, eta nik uste hor puntu importanti dela hobetzen juteko. Nik uste jokuko idei aldetik, pauso asko eman dila eta taldiek garbi daukela. Ze nahi deun eta ze identitate nahi deun ekipoek eukitzie. Gero egixe da pertsona bakoitzengan asko zentrau berdeula, ze beti izan duen bezala gure helburu nagusixe da lehenengo taldea hori jugadorik pauso hoxek ematia. Eta egixe da, lehen esan deten autoexigentzi hori jugadore bakoitzena oso altu aidala iziten eta benetan bakoitzen aldetik aigia pausuek ikusten, baina berdeuna da hori denbora osuen konstantiek izatea. Kontundentzi eta jugadorien maila hori era regularrion mantendu berdeu, eta nik uste bigarren buelta hau, hainbeste partidu pasa eta gero gauza ezberdinak bizitzen, nik uste bigarren buelta honetan demostratzeko momentu dela, eta hau gaina nik uste azken fini hortaz juteala, gauzak lantze jau, baina demostraun berdien. Así que oin helburu hori pendiente haukau, gauzak demostratzina, gauzak kontundenti hoetik. Egoeri ez da erreza danontzat ez, baina gu filialagean parte batetik, nik uste aukera hon bat bezala ikusi berdula jugadorik, oportunidade oso ondixe da eta benetan konstiente izin berdeu situazio garrantzitsu baten aurrin gaudela. Edozein momentutan nahi hauleike aukerie lehenengo taldikin jokatzeko, hor ikusi dugu adibidi nola debutau duen Alvarok baita eta nik uste maila txukun eman zula eta hortako berdeu denbora osun preparauten. Naiz eta momentu zaila izen, konstiente izen da aukera politia dela filialeko jugadorintzat hor azaltzeko eta ondo inezkeo mantenditzeko. Erronkak pausuk ematen segitzea. Lehen komentatu duzun bezala, ze zailtasun handizetako bat, ez detena komentatu da, igual, espazio horiek berreskuek dinak jugadoringan eta ekipuengan pausuk ematen juteko da, espazioak konpartitzi ezta. Eta hori jugadorin prozesun, ustez, eragina handize dauke eta helburutako bat izingoa benetan aber kapaz gehan jugadorengan enfokau eta jugadorin puntu ahul eta puntu fuerte hoxetan aber enfokatzeko gai gehan eta esan izuten bezala aber demostratzen den hori. Konstiente gea klube, aurrekun komentatzen hon ginen bezala, urte asko ondala primeran eta badakigu kategoria aldetik, maila aldetik, ekipo asko daudela gure aurretik eta konstiente gea klubentzat maila zizotzi ere importantia dela, baina alde hortatik baite egize da, aurtengo 3. maile nik uste fuertia idala iziten eta jugadoren prozesu hortan alde hortatik guztua gaudela, porque zailtasun ezberdina aurrin egia aurkitzen eta alde hortatik jugadorin hobekuntzako nik uste maile altua idala iziten. Baina bai bada helburuetako bat, alik eta gozen egon eta nola ez, aukeri baldin badaukeu isotzeko, por supuesto, baina hori beti da nik uste emaitze jugadoringan eibalin magea enfokatzen, emaitze dela prozesuen konklusio bat. Nik uste izin berdeula burue argi euki berdeula, jugadoringan enfokau eta emaitzek benetan lana ondo etxe balin badeu, etorriko diela. Nik uste lan ona etxe balin badeu eta segitzen badeu konstantik iziten, emaitzekea jauko diela.